Kaixo, Mikel, zer moduz? Ongi. Nien ez izan futbolari profesionala, baina plaza batetik pasatzen manaiz eta hor batzu jolasan ari badira baloi batekin, beti desiatzen nago baloia ies egiteko eta nigotzeko. Zu askotan etortzen zara pilota lekuetara, ez duzu izaten gogo bera? Bai, etortzen naizen, ia esango nuke egun guztietan egia da, hemen momentu asko pasa izan ditugula, ez? Eta txarrak ere bai, azkenean beti gauza honak gogoratzen ditugulako. Baina bai, noski, baina partidetan baino gehiago esango nuke entrenamendutan. Aste goiz batean etorri, oso gutxitan etortzen naizenean, hemen pilotariak entrenatzen ikusi, eta hori bai botatzen dudala faltan, ez? Eguneroko horretan hemen entrenatzea. Une txarrak aipatu dituzu, eta Labriten gaude, Hiriburuzagiko bonboi kutxan, eta hemen nunbait, San Ferminetako txapelketa batean, sartu zitzaizun pilota ezker eskuan, eta amaieraren hasiera izan zen. Bai, hala da, antxe. 3. kuadro terdian, hemen gauden uztailaren 8an, 2014 urtean, torneoa jokatzen, eta bai, Retegi biren aurka jokatzen ari nintzen, binaka, eta pilota bat moztu egin zuen ezker paretara, eskua sartu nuen, milak aldiz bezala, normal, pilota eraman nuen, baina segulako zaztaba nabaritu nuen hemen. Unean berean somatu zenuen. Bai. Baina eskua beltz jarri zitzaidan, more, oso anpatuta ezin nuen pilota ukitu, baina pilotan badakizu. Ez den lesiongatik partia bertan bere utzi aldezakezu, baina eskuaren gatik ez. Partia bukatu nuen, nik ez nuen uste nuen lesio normal izango zela, baina gero 2 urte manituen medikutan, operakuntzak, gero ebakuntzak, gero ere jokatzen jarritu nuen, baina hemen hasi zen dena. Neuritis edo horrelako zerbait zen azkenean? Bai, tejido subkutaneo deitzen dena esan zidaten azkenean hori zela, hori da pixkat, hormen daukagu zuntz bat, oso fina, eskua babesten duena da, eta nik hori desagertuta nuela, eta ez da birgeneratzen. Orduan esan zidaten horrekin ezin izango nuela gehiago jokatu. Zenbat urte zenituen, 26. 24 lesionatu nintzenean, 26. Eta 26 utzi zenuenean, 2014-tik 2016-ra, aipatu duzun bide gurutze edo gurutze bide barka hori guzia, eta azkenean utzi behar. Eta 26 urterekin nola kudeatzen da horrelako egoera bat? Begira, denbora pasata askotan galdetu didaten galdera da, eta nik uste 26 urterekin kudeatzen da hobe 30 edo 40rekin baino. Gutxiago pentsatzen duzulako. Ni behintzat gutxiago pentsatzen nuen orain baino. Eta kaso bide gehiago dauzkazu zabalik orain. Bai, ni ausartago nintzen, inkostienteago uste dut persona bezala ere bai, eta asko ausartago, egia esango dizute. 26 urterekin berdin zitzaidan dena, ni banekien bizitza luzea zela, jarraituko nuela, ilusio asko nituen gauzak egiteko, eta banekien bizitza aurrera aterako nuela. Orain erola pentsatzen dut, baina orain uste dut pixkat ezak, edo sakonago bihurtu naiz, edo ez dakit, baina orain uste dut beste gehiago sufrituko nuela. Baina burugabea ere etzinen, izan ere 20 urterekin egin zenun debuta 2010ean, eta pilotari profesionala zinen bitartean, amaitu zenituen zuzenbide ikasketa, horretako buru ona eduki behar da. Zentzu batean, baino gehiagotan ikasteko, baina gero ere disiplina hori edukitzeko. Bai, buru ona eta guraso onak ere bai. Azkenean ikasten jarraitu nuen, 20 urterekin ez nuen ikasi nahi, ni pilotari zain inventakito, eta ikasten egon nintzen, batetik nire guraso edan errespetuaren gatik, noski, eta bigarrenik, haiek esan zidategelako, batez ere amak esan zidalako, zuk ikasi hau, benga, eta gero jai 23-24 urterekin, bai, zure kabuz egite dituzu gauzak, baina bai, niri beti gustatu zai gauzak ongi egitea, eta banekien ikasketak izatea garrantzitsuan gozela etorkizunarentzako, baina egia ere bai, une askotan 20-21 urterekin bai tentazioa daukazula, momentu askotan ikasketak bertan bere uzteko. Dena dela, ibilbide profesional txikia eduki zenuen, baina utzi behar izan zenuenean, zenuen proiektzio bat erran nahi baita lehendabiziko parte hartzean, manomanista, urren ez urren, Beloki, González, eta Olaizola utzi zenituen bazterrean. Bai, 4 urte egon nintzen profesionaletan, promozio mailako lauterdiko txapela bat irabazi nuen, eta gero 3 alditan sartu nintzen finalerdietan, 3 Joxala eta azkenaia Retegiren aurka. Bai, niri pena eman zian batez ere, niretzako gorna igual luzean baino gehiago izan zen handik 2 urtera. Ikusi nituenean nire kontrarit ziren pilotari batzuk, ez izara hundienak, ez Irujo, Exala, nik uste doiegu baino asko zobeak zirela, noski, baizik eta Elezkano, Urruti, Ezkurdia, haiek ikusi nituenean txapelak irabazten. Orduan bai esaten nuela 28 urterekin, ni hor egongo nintzen, ez? Orain ja belaunaldi berriarekin ez dakit, ze orain gauzak asko aldatu dira. Baina atzera begira, ez dakit, akordatzen zara, konparaziora finalerdi horiekin mitikoena izan daiteke Irujoren aurkakoa, 22 eta 18 galdu zenuen. Hau da,
atzmamiekin laztandu zenuen garaipena eta finala, ez da? Oroitzen zara alakoekin, tanto hau horrela egin izan banu, edo urrengoa, edo irabazi izan banu, edo... Eske nik den ematen nuen kantxan, azkenan Irujok irabazizian hobea zelako, eta ni Irujoren aurkako partida horretan adibidez, uste dut, bera aldagelara joan zelako 19. tantoan irabazizi dela, bestela nik irabaziko nuen. Baina badakit ere bai... Hori oso Irujorena da. Bai, baina badakit ere bai, nik erabat ustuta bukatu nuela partia. Nik ez nuen gehiago jokatzen momentu horretan. Eta horrek bai eman ziala pena. Adibidez, paipen hartu nuela Retegiren aurkako finalerdian. Uste dut horren prestaketa ez zela ona izan, esaminak nituelako eta hain asko enfokatu nintzen horretan, eta uste dut hobeto prestatzeko gune izan nuela. Eta finalerdi horretan bai, kolpelatza hartu nuela. Eta gero beste partia batzuk egon daitezke, Xalaren aurka hemen jokatu nuen finalerdia, eta 20 tanto egin nituen. Baina Xalako 22 irabazteko aukera ere izan zuen, nik baino hobeak ziren, eta nik sentsazio beti nuen den ematen nuela. Aldiz, esan dizudan bezala, Retegiren aurkako finalerdian ez. Horre bidean hainbat lagun egin zenituen, horien artean bat nabarmentzen duzula ikusi dut elkarrizketetan Abel Barriola. Bai, bueno, lagun asko ere ez, azkenean pilota profesionalean lagun asko egitea ez da erraza. Nik uste gaurko belaunaldiak desberdinak direla, baina orduan lehiakortasun ikaragarria zegoen. Eta zakurtzar asko. Bai, eta 20 urterekin sartzen zara, haundien munduan, ez? Enbidiak, bakoitza bere kontratuak, bakoitza bere interesak, eta azkar ikasten duzu, hori, eta aldutasuna hortik iristen zaizu. Eta, baina egia da, pilotari on batzuk, eta persona oso on batzuk... Abel baino berik ez dago. Ez, baina Irujo bera ere honekin oso ongi portatu zen, Fernando Goñi, Ulate bera ere, Pascual adibidez, ni hasi nintzen nahi ekortzu den profesionaletan, oso ongi hartu ninduten, Ruben Beloki adibidez netzako oso garrantzitsua izan da, baina gero egia da egunerokoan, erlazio gehien agian Irujorekin egin dudala, Joseba Ezkurdiarekin ere bai, baina esango nuke bereziki Abel Barriolarekin, Abel Barriolarekin nik uste besteekin, baina asko sakonago ere egon naizela gero. Bai, nik uste jendeak badakiela oso buru ona duen pertsona bat dela, esan dute tipo azkarra dela, badakite tipo zintzoa dela, baina ez dakite horretaz gain graziosoa dela. Oso graziosoa. Euskal Herri Irratian egiten du astelenero halako solasaldi bat, Iruon artean pilotari buruz, badaukagu WhatsApp talde bat, eta WhatsApp talde horretan zirikatzen hasten garenean, oberena bera da. Nik horregatik... Sekulako ziria sartzen ditu. Nik horregatik ez dut asko esaten, eta asko idazten. Zebeti bakit bueltan etorriko da. Gehiago esango dizut. Ez que, egunen batean esan behar diot kamera bat jarriko dugula, askotan, pilota finalak daudenean Bilbon adibidez elkarrekin goaz, ez? Eta bidai horiek dira, baina deskojonoa, ematen ditugu 3 ordu joan da etorri, baina beti, bueno, batzutan sakonitze eginez, baina momentu askotan farrez. Ni ez dut ezin esan daiteke sekulako harremana eduki dudanik Abelekin, baina Euskal Herri Irratiaren kontura harremana bai, eta beti oso jatorra eta beti oso ongi, eta nik uste dut feeling ona eduki dugula betianik. Baina harritu nau duela urtebete 2 urte hasi ginen atal honekin, eta harritu ninduen ikustea horretaz gain graziosoa zela, oso graziosoa. Oso graziosoa den beste bat Irujo da. Irujo sekulako katxondeoan dago beti. Eta Abel badirudi beti oso zintzoa eta hola da, eta baina gero bere puntuak baditu bai. Abelen eskutik sartu zinen ETB-en, partiden iruzkinak edo partietan kontakizuna egiten, nola sortu zen aukera hori? Herri batetik, 3 urten eramatzan, igandero, megakatean, lehen La Sexta zena, lehen Telecinco bat zuten fronton programan, saioan, hor hasi nintzen 2006 urtean, pilota utzitan 3 hilabetera, Juan Carlos Gonzálezekin batera egiten. Pilota partida bat ematen genuen astero. Gazteleraz, ordu bateko goz izan zen, eta nila pixkat gurpil horretan nengoen. Gainera, geldirik ez nagoenez, lehenagotik ere Nafar Telebistan egon nintzen gauza batzuk egiten Jose Txori Izartzarekin batera. Gero irratian, serkatean, orduan nik uste dut hor pixkat mugituan nintzelako gauza batzutan nengoen nola sartua. Zer gertatu zen? Egun batetik bestera Joseba Urkiola sartu zela hor kirol zuzendari bezala, berarekin kafe bat hartu nuen, eta ipastu zidan, nik esan nion, nik gustora egingo nukela egin dituzka pilota partidak, eta berak esan zidan, berak buruan zuela aldaketaren bat egitea. Eta ea nahi nuen, eta ea nola ikusten nuen, eta hitz egingo genuela. Eta hola izan zen gauza. Ze hobekuntza egin zenuen oso denbora gutxian Euskarari dagokionez,
ukondoak mai gainean jarri zenituen. Bai. Zorte hona dut, nire osaba Fernando Rey dela itzultzailea eta Euskara munduan oso... Zuzentzailea eta alako ikastaroetan erreferente. Ni konparazioa egon naiz bere ikastaro batean. Berari esker atera nuenega, berari esker esango nuke parte handi batean Euskara txikitatik mamitu dudala, azkenean ni euskalduna naiz, baina gurasoak ez dira euskaldunak, euskaldun berriak dira, nire etxean euskara hitz egin da, baina asko erderare bai. Azkenean eramak ulertzen du, baina ez du hitz egiten. Ikastolan ibili naiz, eta netzako euskara izan da erraza, baina beti euskara zuzentzen ninduen persona Fernando zen. Eta hau erronka basi zenean nik beldurra nuen. Zeren eta badakit ere euskara askotan erabiltzen dela batzutan persona batzuei erasateko, ez? Badiru batzutan euskaldun, lehenengo mailako euskaldunak eta bigarren mailako euskaldunak daudela, eta nik batzutan hola sentitu izan nintzen egoera batzuetan. Eta Fernandori esan nio, lan hau egin behar dudala, nire euskara hobetu behar dut, ikasi nahi dut, eta mesedez lagundu didazu, eta lagundu zian. Eta nolako bidea izan da, Abelekin eta Euskitzerekin nagusiki egindako hori? Ona, azkenean ni gustora nago, niri pilota gustatzen zait, ni beti saiatu naiz gauzak zintzoki egiten, ongi egiten, ez dakit jenderi batzuei gustatuko zaie, beste batzuei ez, niri personaia batzuk gustatzen edo zaizkian gustatzen bezala, baina ni ongi pasatzen dut, niretzat gauza polita da, hasieran Josetxo Lizartzarekin ere hasi nintzen, eta hortik ere zerbait ikasi nuen, eta gero Xabierrekin batera, ere bai, ez, nik uste dut azkenean, batez ere, hau da gure kirola, izan da gure mundua, ez? Orduan zuken barruan bizi izandako guztia, gero kanpora ateratzen, bakizu erraza egingo duzula. Eta gustatzen zaila da gauza bada. Abel Aluak kontzeptu bat asmatu du, futbolean badago, baloiaren jabetza, eta berak asmatu du hitzaren jabetza. Eta finaletan eta beti esaten du, hitzaren jabetza zurea izaten dela, eta horretan beti irabazten diozula. Baina ez da hola izaten, arrazoiaren jabetza, baina hitzaren jabetza bakizu, eta ni uste jende guztia jakingo dela, Abelek duela beti, asko hitz egiten duelako. Hala da, ongi, hori bai, zuzen, baina asko. Irratian askotan ateratzen da pilotaren ikusgarritasunaren gaia, pilota kirolaz gain ikuskizun moduan ikusten duzuzuk. ETB-en behar bezain ikusgarriak dira pilota partiden kontakizunak? Ikusgarriak, kontakizunak? Kontakizunak eta irudiak eta dena, esan dut, saioa bera. Telebistaren aldetik? Nik uste dut, finaletan bai, finaletan sekulako imaginak gaude, baina egia nik uste dut beste kilo batzutan egiten zuten gauza batzuk egitea erraza dela. Eta egin ahal direla. Baina uste dut, abidez, finaletan gero egiten den saio hori ere egiten dugula. Niri gustatuko litzateak lehenago ere egitea, eta zergatik ez igandean bada finala ostiralean ere egitea beste debate txiki bat, gehiago saltzea, baina ulertzen dute ETBek azkenean gauza asko ditu. Txirrundularitza, arrauna, pilota, telesaiak eta bar, eta azkenean koste aldetik ere, azkenean Jose Urkiolaren lana da hori, dena hori kontrolatzea, baina adibidez finalen kontakizuna, nik uste dut bai, imagen aldetik eta egiten den lanaren aldetik oso ona dela. Pilotak nik uste dut behar duena ez dela batez ere hori, baizik eta beste detaile txiki batzuk, ez pilota telebistaz kanpo ere saltzea. Sare sozialak, egunerokoan, horretara nindoan. Elkarrizketak nork egiten dituen, abidez duten isean, korreia dago, eta pilota finala bukatzen denean, Nadali, Alex Correia edo McEnroe edo Borja ateratzen da kantxar dira, eta telebistarako eta mundu guztirako, baina baita ikuslentzako berak egiten du. Eta Dazonek telebistan hori egiten du ere bai, hori egiten hasi da, ez? Bila, Guti eta horrelakoak sartzen ditu. Zergatik, jendea hemen irujo ikustea elkarrizketa bat egiten, hiru galdera xumerekin, baina txapeldunari jendeak hori ikusten. Pero alakoetan izaten dira kirolari hoi esatari onak eta txarrak. Bai. Baina bidez Dazonek ez ditu esatari bezala jartzen. Esatari bezala onak jartzen ditu. Baina gero elkarrizketa hori egiteko... Iruzkin Gile bezala, Osasunaren partidetan, epatuko doan nor, baina ufa! Baina adibidez hor dago... Euskaraz oso ongi, ari nintzen futbolari hoi bat babiela... Hor dituzu Maldini eta hauek, baina gero elkarrizketak Ronaldo Nazario jartzen dute. Edo Guti, Madrilak jokatzen duenean, edo Bila, eta jendeak hori ikusten. Horrelako gauzak egin beharko lirateke. Horretaz gain, esan ohi duzu, labriten gaude, gauza gehiago egin daitezkela ikuskizun handiagoa izan dadin, musikaren aldetik eta argiztapenaren aldetik eta... Bai, egia da gero koste ikusi behar dela, ez azkenan ideiak hor daude, baina nik beti pentsatu dut gogokin eta lantalde on batekin kostea asko edo mantenduta ere, nik uste dut gauza politxak egin daitezkela, baina pilotak behar du, zalantzarik gabe.
finaletan egiten dena egunerokora pasatzea. Eta egunerokoa agian ez, zen eta zaila da. Ulertu dezaket, azken ostira larun bat igandero hori egitea ez dakiz zer herritan, bale. Baina bez, da hemen Labriten astero jokatzen dugula, edo dutela, nik uste dut hemen ja, gauza normal bat bezala errazagoa dela hori antolatzea. Eta pilotak behar du, eta gero sale sozialetan, ekitaldiak, pilota eskolak sustatzea, eskoletara joatea, sare sozialetan pilotariek barruan bizi duten hori erakustea jendeari. Azkenean, dazoneko bat egon zen duela hemen gutxi eta berak esaten zuen, ez? Hemen idoloak sortu behar dira, idoloak. Eta pilotak bihareko egunean bizirik irauteko idoloak behar ditu, eta hori beste modu batean egiten da. Pentsatzen nintzen, akaso oraintxe, ez dagoela oso idolo argirik, ez da? Jokalari oso onak izan badira, baina idolo izaera nortasun hori... Altuna dago. Altuna dago. Eta laso... Lasok badu epikatik asko. Zu hemen laso kantxa, hemen Labriten gaude. Labritera ateratzen denean, unai laso are hori, unai laso ale, unai laso ale. Baina hori, nik uste dut, adiez, hori gehiago sustatu behar den gauza bat da. Beira, aurreko batean, telebista plato batean politikaz mintzatzeko sartzear ginelarik edo zai ginelarik, Iñaki Galdosek, pilotazale amorratu horrek, ziria sartu zidan, zirtolari esan zidan, Labritenak eginen duela, hemen despedidak egiteko moda pasatzen delarik. Ez dut uste. Hemen egia batzutan despedida batzuk etortzen direla, baina beste askotan ere bai, beste edozein klasetako pilotazale asko etortzen dira, ez? Baina nik uste dut ona dela. Aisialdirako aukera ona da Labritera etortzea eta pilotarentzat ona da, beti kontrolpean izan da. Baina azkenean edozein kiroletan bezala, egunero pilota erabat jarraitzen duten pilotazaleak daude, batzutan ikusten dutenak, finalak eta beste batzuk daude, pilota badakitela zer den eta urtean bitan etortzen dira, baina denak dira ongitorriak. Hain zuzen ere, jada ez zirtolari baizik eta serioago Iñaki Galdosek berrian behin idatzi zuen halako iritzi artikulu batean, pilotak behar zituela pilotazale ez diren ikusleak. Hori gakoetako bat zela pilotak aurrera egiteko. Bai, noski, komunitatea handitu azkenean, eta horren gurekin harremanetan ez dauden persona horiek pilotara erakarri. Zeren agian haiek biak pilotazale bihurtuko dira, edo, behintzat pilota jarraituko dute, baina denak dira beharrezkoak, ez? Egunerokoan jarraituko dutenak, batzutan jarraituko dutenak, partida handiak eta bar, eta gero pilotazaleak ez direnak ere hurbiltzea. Eta bakoitzarentzako eduki bereziak sortu behar dira, noski. Eta adibide moduan Labrit paratzen zuen, hori argi gera bedi gauza da lagun artean eta ziria sartzeko, baina gero ez idazten zuen. Eta adibide bezala ere jartzen zuen, Xisteran Gernika, Winter, Series horiekin sortu den girotxoa, ez dira joaten pilotazale porrokatua, jende gehiago joaten da, giroaren gatik, berak esan zuen, snob samarra izan daiteke, kaso bai, baina egungo munduan hori ere ongi dago. Ongi dago eta berraizkoa da. Azken hori gabe zer daukagu? Adibidez jartzen zuen adibidetzat, jaialairen urrezko aroan, Ameriketan, oso pilotazale gutxi zeudela, eta joaten zen jendea, joaten zelako, bestelako osagai eta zera batzuengatik, ezta? Bai, azkenean, hoi beste urte batzuk ziren, apostuak bakarrik uste dut pilotan eta zaldietan baimenduak zeudela, horregatik izan zuten horrelako bultzada, baina pixkat kontuen hartzekoa da, ez? Baina ez gara oso urrutira joan behar. Ikusten badugu beste dozen kiroletan gertatzen dena, futbolean adibidez, edo tenisean, zer nolako, tenisean hor jarraitzen du. Batzu daude tenisa erabat maite dutenak, baina askok ikusten dugu Nadalek final bat jokatzen duenean, ez? Baina denak badakigu tenisa zer den. Eta nik uste dut pilotak hori da eman behar duen aurrera pausoa, ez? Jende guztiak jakin behar duela pilota zer den. Zer da hemen gertatzen dena. Eta ez bakarrik Euskal Herria mailan, baizik uste dut Espainia estatu osoan ere hori egiteko aukera badagoela. Orain arte iruditzen zitzaidan oso tipo jatorra zinela, astelenetan oso ongi pasatzen dugu, baina esan duzu Nadalzale, irakurri dut lerro artean, azpitestua da Nadalzale borrokatua zarela. Nadalzale, lerro artean ez, Nadalzale borrokatua naiz, bai. Orain Alcarazekin ere. Favorez, moztu. Orain Alcarazekin ere, urisunatuta nago. Ongi. Bueno, errespetatu beharko du zer eginen dugu eta pilota zizketan segituko gehiara. Oso artikulu hona zen Galdosek idatzi zuen ura eta aipatu ditugun hau ez gain zioen baikoren grebak agerian utzi zituela eskupilotaren arazo egiturazkoak. Hor biluzik utzi zuela eskupilota, arazoi zegokian. Grebari buruz nila duela urte, ez hilabete batzuk izan nuen
irrati saio batean, oso egoera deserosoa, zeren eta bakizu gertatzen den hemen zerbait esatu duzu, eta gero pilotarioi batzuk daude, hori hartu, eta gian bere hilbide politikoa egiteko adibidez, hartze izutela gauza bat, jarretzen dute sare sozialetan, eta horren erabiltzen dute, eta berdin die dena, ez? Baina hor barruan egon garenak, eta hor egon diren pilotariak, eta denok badakigu mundu hau nola funtzionatzen duen. Eta badakigu momentu horretan, eta ni beti esaten dut, momentu horretan gauzak ez ziren txuriak eta beltzak. Grisak ziren gauza askotan. Eta gauza asko gaizki egin ziren denon partetik. Enpresak nik uste dut erabaki batzuk gaizki hartu zituela, eta haiek badakite zeintzuk diren, eta pilotari batzuk ere nik uste dut ere bai. Eta momentu horretan gaina gauza asko. Eta persona diferente eta pilotari bat desberdinen beharrak ere nahazten dira. Batzuen beharrak ez ziren besteen beharrak. Nik esate dizut gu 2013 urtean, uste dut zela, Aspen horrelako gauza bat gertatu zen. Guk Asegartzeko pilotari batzuei laguntza eskatu genien, greban zeuden batzuei, eta esan ziguten ez, gure ardura zela, bakarrik geratu ginen. Eta guk, adibidez, guk egin genuena izan zen, gauza oso erraza, adostu genuen, baina gero kaldera atera gabe. Zer egin genuen? Gehiago kobratzen genuena gure soldata jaitsi genituen, 25.000 baino gutxiagokoi ezer ez jaisteko, eta adibidez nik 17% jaitzen nuen ere soldata, ez? Duan, bueno, nik uste du gauzak beste modu batera ere egiteko gai izan ginela, eta uste dut hori dela bidea. Baina hor barruan, horrelako zerbait gertatzen denean, gauzak ez dira, zu hona zara eta ni txarra. Gero jendeari begira, badiru askotan hola dela, ez? Baina barruan denok dakizkigu gauza asko, dakizkigu gainera trajektoria edo ibilbide luze izan dugula pilotan, aldagelan eskarrekin egon gara askotan, eta orduan ere, badakigu jende askok ere asko sufritu duela, eta pilotari askok ere bai asko sufritu dute, eta ez bakarrik enpresen erabakiengatik. Enpresak bai zabalari, grebalarien bozeramaileari kontratua berritu ez ziolarik, Twitterren mezu bat idatzi zenuen, izkiriatu zenuen, esanez nahiko bakarrik utzi zutela. Hala da, eskala da. Azkenean Ibai Zabala nik uste dut, baina zuk aurrera pauso bat ematen duzunean horretarako bakizu erdakazun. Egia esango dizute Ibai Zabala 35 urte dituela, eta uste dut 33 edo 37 berdin zait. Baina bakizu, azkenean berak esaten zuen asko harrik astu duzuela adibidez, aurrera pauso hori emanez. Pues bai, egia da, seguraski bai ez. Baina agian 22 edo 20 urteko pilotari bat debutatu berria dena hor sartzean, igual zuk baino gehiago arriskatzen du. Zeren agian berak ibilbide profesional osoa jartzen du arriskuan, eta zuk ez. Horregatik esate dizut, bai, berak egindakoa seguraski pilotari batzuentzako meritu handikoa izan zen, baina hor barruan gertatu zena, oso gutxi dakite, eta nik doakigu, eta bakoitzak bere ikuspegitik, eta gauzak ez dira, edo txuriak edo beltzak izan. Gris asko daude, horrelako egoera gehienetan bezala. Ederki aterako gara, grebaren kontu honetatik, somatzen baitut ez zaudela eroso, eta hemen eroso egoteko gaude. Esango dizute, abidez, Iza eta Ibai Zabalarekin, egun batean izan nuen irratsaio batean, eta esan nuen hori gauzak ez dira txuriak eta grisak. Twitterrera eraman zidaten mezua, eta hor sekulako jipoi eman zidaten bien artean, gainera modu txarrean, zezuk kontestu batetik elkarrizketa bat ateratzen duzunean, sare sozial bate, horrelako sare sozial batean, zuk nahi duzuna zer da, seguraski mina egitea, ez? Eta ni egia esango dizut, ez duk horrelaki zer inoiz egin, eta gaizki pasa nuen, baina momentu hori harta esan nuen. Hemendik aurrera, honetaz ez dut gehiago hitz egingo, nire iritzia beti emango dut, zer uste dut nahiko garbi izan naizela, baina egia da, momentu horietan gertatu zen guzia, asko ginela hor inguruan, eta jende asko sufritzen ikusi genuen, eta nire izitzen bat ere gustatu hori. Utz dezagun grebalde batera, arestean esan dugu, ezta? Grebak nolabait ere utzi zituela agerian eskupilotaren egiturazko arazoa. Zure irudiko zeintzu dira pilotaren egiturazko arazo horiek? Gero eta jaialdi gutxiago dago, pilotari profesionala gero eta gutxiago, okerrago zainduta, nolabait esateko? Esango nuke komunitatea gero eta txikiagoa dela. Eta beharrezkoa da, azkenean pilotaren komunitatea handitzea, batetik basetik hasita. Pilota eskoletan gero eta mutikotan eska gehiok egin behar dutela pilotan, ez? Pilota eskoletara joaten zara eta gero eta hor gutxiago dago, ez? Zergatik batetik esan duguna, ez? Nik uste profesionaltasuna dela horren muina, ez? Eta hor ikusi behar dugu, nola saltzen dugun produktu hau, txikiek pilotari hori izatera iritsi nahi izateko, ez? Noiz esan diazu, iruditzen zitzaizula, Gipuzkoan azken aldian hobeki egiten ari zirela gauzak Nafarroan baino. Bai, zalantzarik gabe.
Baina uste dut Nafarroan federakuntza hori aldatu dela eta gauzak berritu dituztela. Ezakit duela 2 urte edo hasi zen federakuntza berria, eta ikusten da, nola hasi diren komunikazioan, lanean, beste gauza bat egiten. Baina gero uste dut elkarlana behar dela, enpresa eta federazio eta kluben artean. Azkenean bakoitza bere aldetik badoa sozei izango dau dena sustatzea, kompetentzia ikaragarria delako. Zelen futbola eta pilota zeuden, orain saskibaloia, askubaloia, padela, tenisa, eta isialdirako 10.000 gauza. Orduan, azkenean pilotak zer du? Zu pilota jotzen duzuna min egiten dizula. Eta aurrarentzako hori ez da erraza, ez? Orduan nola erakarri dezakegu hori? Ikusgarritasuna badakigu oso erraza da. Gaur egun kudeaketan 3 gauzekin azkenean produktu usaltzea oso erraza da. Baina nola egin dezakegu azkenean aur batek edo neska batek nahi izatea pilotari izateko, ez? Pilotari ematen dionen min egiten dio. Hor uste dut denon arteko elkarlana ezinbestekoa dela pilota sustatzeko. Eskoletara eraman eta bar. Akaso youtuberrak behar dira? Pilota gaia landuko dutenak? YouTubeen sartzen bazara, esango ditut diru gutxo irabaziko duzula, baina pilota asko maitatu behar duzula. Baina, Idoateren txokoa zabaldu duzu, YouTubeen, Euskal hile horia zara, nola baita esateko, hor bago Espainialdean alako referente bat, YouTuberren munduan, zer nolako esperientzia izaten ari da hori? Ongi, Andorran jasi gara etxea begiratzen. Ez, nire uinatik ez nizaterako, lasai. Duela urte bat hasi ginen nahi eta biok, esan genuen, gauzaren bat egin genuen, pixkat proiekturen bat eta pixkat sortatu duen, zergatik ez dugu hau egiten, batetik ongi ezagutzen dugu mundua, gustatzen zaigu eta agian pilotarentzat ona da, ez? Inork ez du egin, eta badakigu hor zalego bat dagoela, biluzik. Ez duena horrelako edukiak nahi dituena eta ez dituena. Eta zergatik ez da hasten, biak hasi ginen, 2 mugikorrekin, gauzak eta eduki desberdinak egiten, eta azkenean hasi ginen txoko edibate saioarekin, proba error deitzen den hori egiten, eduki desberdinak, eta gaur egun, hor badugu azkenean komunitate bat uste sortzen ari garela, ezakigu noraino iritsiko den, baina oso pozik gaude eta oso eskertuta jendeari eta gero pilota eta etorri diren persona guztiei. Eta youtuber bezala zabiltza, lehenago ere ibili zara, txapeko elkarrezketa hauek egiten, Nafarroako edizioan, garai batean, esatari ere bazabiltza ETB-en, bestelako saltoren bat mediatikoki emateko asmorik nik ikusten zaitu, saioren bat aurkezten edo zerbait egiten telebistan? Ez dakit, Juan Cruz, ez da nire helburua, egia esango dizut, Gauza asko ditut, baina oso mugitua. Jari horrekin eta planta horrekin, jende ni baino askoz prestatuago dagoela iruditzen zait, eta etortzen bada, bakizu ni oso animatua naizela. Gauza polita ateratzen bada eta ikusten dudana zentzua baduena, ni animatuko naiz, mugitua naizelako, eta horrelako erronka gustatzen zaizkit. Eta gustatzen zait batez ere, gauza berriak eta nire burua frogatzea, ez? Ni oso lotxatean itzen txikitan, eta behira, orain ez, kamera aurrean ez dakiz zer, nahiz eta lotxa kontrolatzen ikasi dudalako da. Erronka gustatzen zaizkit. Zerbait interesgarria ateratzen bada, disfrutatuko dugu. Baina ez da nire helburua da, nire egunerokoan da, batetik ditudan proiektuak aurrera ateratzea, bizitzaz gozatzea, eta proiektuak orain bezala jarraitzen badute, pozik jarraituko dut. Ederki, Idoate, beti bezala, plazera izan da, zurekin solasean aritzea, eta ikusiko dugun nondik ateratzen diogun punta elkarrezketa honi, Abelekin batera zure ziria sartzen. Aterako duzu. Nonbaitetik lortuko dugu. Eskerrik asko gonbidatzagatik. Irakurtzen dut hori ez. Pilotako dandia esaten dizute. Jende, jakingo balu, zeinen formala naizen. Dandia ez. 12 urte egon naiz neska batekin, duela gutxi utzi dudala, eta, ez, oso lasaia izan naiz beti. Ez altzara zaharregia youtuberra izateko, gauza askotarako, baina, youtuberra izateko ez dakit. Jendeak esango du, bestela nahian nik baino 4 urte gutxigo eta paperak aldatuko ditu, bera kamera aurrean eta ni grabatzen. Gogoko duzun youtuber bat, Ibai Llanos. Gogoko duzun kirol kazetari bat. Asko daude, baina esango nuke Radio Euskadiko Mikel Bilbao, asko gustatzen zait pilota nola kontatzen duen, eta beste kirol batzuetan, adibidez, Dani Garrido, esango dut, Karrusel Deportibokoa, edo Álvaro Benito. Inoizko pilotaririk oberena, Irujo, zalantzarik gabe.
Abel Barriolaren akats bat. Oso inpuntuala dela. Oso. Euskitzeren esamolden artean gogokoena. Zakit, asko gustatzen zaidan lehen nola esaten zuten Joxean Tolosarekin batera. Ongo atxik, hori. Baina, bueno, askotan... Ados, Jaun Andreok, ados hori da esanguratsuena, ez? Bai, azkena, bale.